Selektibidadea bukatu nuenean, Irlandara joan nintzen oper bezala. Eta lehenengo familian suerte txarra eduki ondoren, bigarren famili batean egon nintzen, eta bertan etxeko emakumea makiadora zen. Berak hango telebista irlandesara eraman ninduen, rodajen batera ere bai, eta berak sartu zidan makiadora izateko hori. Eta gero nik Donostian familia neukan ere bai hortara dedikatua, eta gero esan zen, ez zaitez txorua izan, gustatzen bazaizu, benetan egintzazu, saiatu nintzen lehendabizi Londresen egiten, baina amak esan zidan ez zala posible, eta orduan Donostian estetika ikasen nuen, da gero Bartzelonara joan nintzen makillaje ikastera, eta horrela bihurtu nintzen makiadora. Estetika ikasten ari nintzenean, nire lehengusuak telebistan ari ziren lanean. Jose Luis Moreno hasi zen, aste artero etortzen Donostira lanera, eta esan ziaten nahi zu etorri, jendea behar dugu aste artetan, hasi etorri nahi badezu koroak eta dantzariak eta makillatzera, eta horrela hasi nintzen beraiekin. Beraien artean bai telebistako eta bai zinemarako makillajeak oso ezberdinak dira. Telebistarako argiak, foko asko daude, eta makillajea astunagoa izaten da. Bestela ez da ikusten, eman behar da. Zinemarako berriz makillajea oso naturala izan behar du, oso ahalik eta naturalena. Bai, aurten Joko Ono etorri zen, eta 4 egun egon nintzen bere makiadora bezala, eta niretzako lujo bat izan zen. Egin nun argazki baterako behin lan bat, zala gerritik gora izan martzun buztinezko figura bat bezala. Eta jarri behar zanion burusoil bat, eta sekadore, masa bat egin behar zen, proba pila bat egin nituen alabarekin etxean, lehen da bizi asteburu osoa pasan nun, ondartzara juna, oarearekin, lokatzarekin. Gaixua eukin nun, eta azkenean lortu nun nik nahi nuena, beraiekin ere konsultatuz eta egin nuen hori gorputz oso bat lokatzarekin bezala, baina lokatzako egon bartzun pizzatuta bezala. Emaitza asko gustatu zaidan.